Ni esti amen amazo naiz, irakaslea naiz, unibertsitateko irakaslea naiz, eta bueno, nire bikotea Lierni Armendariz da, momentu honetan Alamako espetxean dagona. Eta bueno, ba, gure bizitza zeharkatzen duen elementua ba, da espetxea, ba, bikotea espetxean egotearena. Espetxeak eragiten du familia edo egitura baten osaketan pertsona bat espetxean egoteak, nolabait familia hori edo estruktura hori osatzen duten beste kide guztien bizitzak baldintzatzen ditulako, ez? Espetxea da estruktura bat, sistema bat zigortzeko eta, bueno, maite duzun pertsona sistema horren barruan egoteak, zuen nahita, ez? Faktore bada. Dispersioa espetxeari gehitze zaion faktore extra bada, erabaki politiko badalako, erabaki politikoa da, erabaki politiko horrek doble zigortzea du helburu, ze espetxean egotea nahikoa ez izanik, dispersioak doble zigortzen du, eta ez du zigortzen presoa, baizik eta zigortzen du bere familia eta bere inguru guztia. Odun, dispersioa neurri politiko bada, gaur egun dispersioaren aurka dauden asko eta askok bere garaian dispersioa justifikatu eta gaina ezartzen ahalegina ekin zituzten. Baina nik oso garbi daukadana da dispersioak ez dula presoa hainbeste zigortzen, baizik eta familia eta ingurua. Gure kasuan, hain da nabarmena, adineko persona, gure familia estruktura adineko personez osatuta dago, eta Lierni ama da. Eta sei urteko seme bat dauka, eta, bueno, pues, ya kasi munduari bi buelta eman dizkio. Dispersioaren erruagatik, ez da. Dispersioak baldintzatzen du dena, ekartzen du nekea, ekartzen du arriskua, ekartzen du odoluste ekonomikoa, ekartzen du beldurra, ekartzen du istripua. Espetxeak, espetxe politikari buruz, arduradun politikoek eta hitz egiten dutenen, espetxearen funtzio resozializatzailea hitz egiten digute, eta nik esango nuke espetxeak nolabait resozializatu baino egiten dula nolabait gizartetik joko zelaietik atera persona bat nolabait gizartetik atera zulo batean sartu eta espetxeak infantilizatu egiten du. Orduan espetxeak ez du personen ahalduntzea bermatzen, justu kontrakoa, hau da personak dauzkan gaitasunak aukerak alduntzeko mugatu egiten ditu. Orduan, espetxean familiar bat edo senide bat espetxean edukitzeak nahita ez, zaintza lan batzuk suposatzen ditu kanpoan daudenentzako. Ze preso dagoenak nahita ere ez dauzka aukerak. Zaintza bere buruaren oinarrizko zaintzarako oinarrizko baliabideak izateko. Adibide bat esateagatik, gaixotzen balimazea eta ospitalea eraman behar balimazea ituzte, neceserra eta pijama ez balimadizu zure familiak sartzen, zuk ez daukazu. Guzti horrek ekartzen du presoa kanpoko laguntzaren dependientea bihurtzea eta dependentziak sortarazten ditu, ba batzutan binkuloak ez dienak bat ere positiboak, ze presoa egiten du bere alduntze prozesua eten. Arrazoi politikoengatik espetxean dauden gehienak gizonezkoak dira, historian zehar hala izan dira. Arrazoi politikoengatik, militantzia politikoengatik preso dauden gehiengoak gizonezkoak izateak nolabait ekarri du kanpoan gelditu dana ia beti emakumea izatea eta emakumeak nolabait inditu zaintza lanak.
Guztet gure errealitatea ez dela orokorrean, errealitate orokorretik asko alden zen. Osea, guk ere gure estruktura patriarkatuaren baitan egituratuta dauden estrukturak, nahiko gure, zean, gure inguruan ere errepikatzen dira. Esan nahi dut, aztertzen baldin badeu, ia kasu gehienetan, emakume bat egonda preso baten atzean zaintza lanak egiten, eta emakume bikote ez bat zegoen, ama zegoen, edo, bueno, nik uste dut, erreproduzitzen diala gizarte sisteman bere horretan dauden eskema hegemonikoak, hor ez dut ikusten bariantzai, agian liernitan ere kasua, pixkat aldentzen da orain estruktura horretatik, ez, bi emakumezko izatean. Euskal Herrian borroka politikoak dimensio berezi batzuk ditu, agian beste borroka dinamika batzutan gertatu ez dianak, eta preso politikoek euki dute babes dinamika zabal bat, eukitzen dute, jarraitzen dute izaten, baina babes hori da nolabait, bueno, maila batekoa, baina azkenen gero familia estruktura da lehen mailako estruktura hori mantentzen duna presoa. Presoak behar du sostengu bat, ze espetxeak itxidun momentutik berak aukera ditun zenbait aukera mugatuko dizkio. Osea, espetxea ez da kondena bat betetzeko zentro bat bakarri, baizik eta da persona bezala oinarrizko eskubide batzuk bete ezinezkoa den espazio bat. Orduan, claro, hor sistema penitentziarioak nolabait pertsona suntsitzea dauka helburu azkenen. Ze kontua ez da ni kondena bat betetzen dut epaitegi batek zigortu naulako, ez ni kondena bat betetzen nahi naiz epaitegi batek zigortu naulako, baina nik nire bizitzan inditzazkedan gauza asko ezin ditut egin espazio honek aukerak ez ditulako ematen. Lierni eta nire arteko harremanak ez dauka desberdintasun handirik beste espetxean bikotea daukaten ohiko harremanekin konparatzen, bali modu ez dut horrela sentitu, ez dut inoiz sentitu desberdintasunik zentzu hortan. Gure harremanak daukan bereizgarri bat da, ba, bueno, ba, emakumeak izatearena, eta agian ba, euskal preso politikoen kolektiboan ez dela ohiko zera ez da. Ez dakit, ni egia esan oso babestua sentitu naiz, bai Lierni eta bai ni, eta sentitze geha, bai ez bakarrik gure inguru eta gure familien aldetik, baizik eta gure familia politikoa eta osea, jende inguruko jende guztiangatik, eta irutze zait gaina gure inguruko jendea incluso harrotasun handiekin, ba bueno, bueno, ba aigalako demostratzen hegemonikoa ez da harreman tipologia bat oso baldintza zailetan. Bueno, nik bai sentitzen dut jende batek pertsona batzuk, ba, bueno, ez, pentsatu dezaketela, jo, hau bizitza aukeratzea, bueno, nik oso garri daukat, ne, hau nire aukera da, eta, bueno, bion aukera da, noski, eta, bueno, nik guantxe bertan ez nuke nire bizitza ezerrengatik aldatuko, baldintza oso komplejoetan, nik eskatzen dudaten bakarra da, nolabait, mendeku politikak eragiten digun sufrimendu extra hori dagozkion erabaki politikoen bitartez deusestu dadila, ze dispersio politika da momentu honetan senideoi kalterik handiena egiten digun zera kaltea eta arriskua. Baita ere hor zaintzaren inguruan badaola alako, eta hor nik uste mugimendu feminista egiten nahi den ekarpena oso importantea dela, batez ere harreman eredu desberdinak ulertzeko ez modua, eta baita ere ba, zaintza ulertzeko moduan aldaketak ikusten dialako. Nik askotan komentatu izan duet Liernekin. Duela 10 urte gure harremana bonbazo bat izan zitekeen. Ez? Termino nahi balimada txaskarriloetan, ez? Gaur egun ikustet jendeak naturaltasun guztiz hartu dula, eta bueno, ez dut sentitu alako zerai bereizgarririk, ez? Baina nik ustet hor
eta nik asko insistitu nahi den mugimendu feministak eta nolabait harreman eredu desberdinak bizitzeko autu hori egin duten aurreko pertsona askok egin dutela pauso hori eta erraztu digutela bide hori.